akordio programatikoa, 2015an 4 alderdien artean adostu zenutena, zenbateraino bete da? Pues nik uste euneko haundi batetan, nik uste lehenengo urtean egin genuen balantzean, gutxi gora bere egin genuen alako kontaketa bat, eta kalkulatzen genuen euneko 40 edo betea zela. Nik uste, orain 4 urte pasa direnean, askoz ere gehiago izango dela. Baina honetan ere, klaro, lehen esaten dizuna. Adibidez, nik aipatu ditut bi aspektu, hirugarren bat ere aipatu halko nuke, nun Iruñeko udal eta Iruña, hiri bezala, estaduko abanguardian dagoen. Memoria historikoan, berdintasunean eta transizio energetikoan. Ikuste dira, 3 aspektu nun Iruña benetan erreferente bat den estadu mailan. Esan dezakegu akordio programatikoa bete dugula 3 aspektu horietan? Ez. Ez. Ze aspektu horiek ez dira, asetzen ez dira, amaitzen legealdi batetan. Nik uste badirela gauza batzuk, direnak puntualak, San Francisco eskolako patioaren estaldura adibidez, baina gero beste gauza batzu dira progresiboak eta ez dira amaitzen, da prozesu luze bat, ez? Horietan, adibidez, pentsatzen dut, bidean gaudela, eta segurezki bigarren legealdi batetan askoz ere gehiago sakontzeko aukera izango dugula.